herria zaintzen geratu bagara, zergaitik ez, guk ere, gure eta gu egiten gaituen horretaz gozatzeko. Kasu honetan, aizkolariak, Ainize Perez eta Karmelek Isasola, lan luzean, bien artean, elkarlanean, tinko! Eta ikusten ari gara dagoeneko, Karmelek Isasola beste enborraren gainean dagoela, hirugarren enborrarekin hasi alizateko, Karmelek Isasola también ya preparada para que en cuanto termine, ya terminado Ainize, comienza Karmelek Isasola.